zen behin, Mikel Txiki izeneko mutiko bat bizi zen bere amarekin. Eta egun batean bere ama esan zion. Mikel Txiki, etorri! Ama! Guara azokara eta erosi gurina, mesedez. Etorri dirua. Hau ez da? Ez forma. Hau. Eko. Zergatik. Eta Mikel Txiki joan zen azokara gurina erostera. Zeinen nahi du gurina. Ni. Tori. Zenbat badia du? 5 euro. Hori. Eta hori batzen. Eta Mikel Txiki gurina txapelan. Berriro, Laura. Eta Mikel Txiki gurina txapelan sartu zuen eta oso pozik etxera joan zen. Baina Mikel Txiki, zer egin duzu? Hemen daukat gurina, ama. Baina horrela ez da, ekartzen. Ekartzen da ontzitxo batean sartuta eta gero iturrietan freskatu. Arrazoia duzu, ama. Horrengoan horrela egingo dut. Eta beste egun batean, Mikel Txikiren ama berriro bidali zion azokara gatza erostera. Mikel Txiki, etorri! Zer nahi duzu, ama? Joan azokara eta erosi gatza, etorri, dirua. Eskerrik asko, ama. Agur! Agur. Zein nahi du gatza? Nik. 50 euro. Tori. Eta Mikel Txiki gatza iturrietan freskatzera joan zen. Eta gatzarekin etxera joan zen. Eta bere amak esan zion. Baina Mikel Txiki, zer egin duzu? Zu bezala esan zen nidan. Gatza urean freskatu dut. Baina horrela ez da egiten. Gatza golkoan eramaten da. Arrazoia duzu, ama. Hurrengoan horrela egingo dut. Agur! Agur! Eta beste egun batean Mikel Txikiren ama berriro bidali zion azokara txerrikume bat erosteko. Mikel Txiki, etorri! Noa, ama. Joan azokara eta erosi txerrikumea. Bai, ama. Asko. Eta Mikel Txiki azokara joan zen txerrikumea erostea. Nor nahi du txerrikume bat? Ni. Egun. Hemen da eskerrik asko. Arrekonkon. Ez jartzen da. Eta etxera bueltatu ezenean Mikel Txiki amak esan zion. Baina Mikel Txiki, zer egin duzu txerriarekin? Txerriak golkoan eraman dit. Baina horrela ez da ekartzen, soka batean eta poliki ekartzen da. Bale, ama. Hurrengo egunean, ama Mikel Txikiri deitu zion. Mikel Txiki! Zer, ama? Joan lurrezko lapikoa erostera. Bale, ama. Eta Mikel Txiki azokara joan zen lurrezko lapikoa erostea. Zein nahi du lurrezko lapiko bat? Lapiko bat? 5 euro. Tori. Eskerrik asko.
eta Mikel Txiki lurreskolapikoa arrastraka eraman zuen, eta etxera iritsi zenean ez zen geratzen ezta zati bat. Baina Mikel Txiki, zer egin duzu? Soka batean poliki eraman dut. Baina lurreskolapikoa ez da eramaten horrela. Bale, ama. Eta hurrengo egunean amak esan zion Mikel Txikiri biak batera joango zirela erosketak egitera. Mikel Txiki, Zer ama? aukeratu dut biak elkarrekin joango garela erosketak egitera. Jan ziren biak erosketak egitera eta erosi zuten dena berriro. Zer nahi dugu lina, gatza, txetxera eta lurreskolapikoa. Zenbat balio du? €200. Eskerrik asko. Eta pozik bizi izan ziren.